Azkera nirena o zeuna? Sí?
Impresionante. Soy una puta máquina. Cioè, buenas, hola puteco. Ci così, allora frontiera sarsa dove siamo in ma. Oh. Stabilite, questo è c'è una da gero geldi geldi puta naz, ez dauen hori da. Eso. Pasó este euro eskatuan santiri, ez da nire. Nahiko nervioso no. Puta risa, Ahora subo, hecho bera puta, sube lan aurretik soizan inoan, etxaina probea, Hola, como Laure bat urte. Laure bat urte. Ni albotik juguna, albotik. Son justo son albotik. Bai, sin más, eurek gustu barrutik urtetan, pero pelotak gure aukeratzeko zenuen bertan. Bai, pero listo. Baina neu sartu da nire, zure zenik ere zune da nire gustu bat bai, zara bero esker eskuma, bidete mod, bai, ondo. Bera dicho, zure zikutu ike, nire ez dut goza. Hone funtzionen dago lan etxo. Honeaz, amata itxan, ez da? Doña edo zelan gatzatzu. Emoz duzu nahi? Eta berdin dauela, baina zure hori, ja horizontalia bere gatzatzu. Jo zik editzen dara, bera automatiko gutanin, zeuse posizioa izan gatu. Zuke nizu erditzen euke. Oitzo zuen oin erdire joan batzu. Osa, ikute ipez, bakarri gau izan, duzu? Zase goitz manejau ni goitzik neka amata hori nahi da hemen oina mikrofonu ipin itxaute, hau zeure eskutan daute.
Arratsaldeon, markinaren semengo unire torzarien guztisei, eta bueno, berotzen dokoz neskak, baina bueno, esatie atzo Zumaixen jokatu zile zestazko kadete maila, ohorezko maila eta nagusisen mailie, eta gaur markinean jokatuko dizen 3 partiduek, 3 kategorisek izango dizela. Lehenengo partidue nagusisen ohorezko maila emakumietan, bigarrena 22 urte zazpikue gizonezkoetan, eta azkena gazte mailako izango da. Berotzelako zo pizkatxu bat eta laster hasiko die.
Bueno, arratsaldeon ikusentzule. Hemen Margina Xemengo uni frontotik zuzenien, gaur eukiko dugu Euskal Herriko sexta puntako finalak. Oin lehenengo hasikoa emakumeen kategoriziaz, eta jokatuko dabe Erika eta Araik Lur eta Alizen kontra. Ia zelako ikuskizun motozkoen. Así mismo, Euskal Herriko finaleko finalei. También un grupo de Santa Michelle, Rico Morris, Erika Arana. Gerriko Guruñez, Alice Alonso. Eta Gerriko Guruñez, Alice eta epaileek Santi Olabe eta Beñat Marko Erkiaga. Saliana emakumezko pareja bisek, Margineko eskolako bertako edila. Ia zelako ikuskizuna ikusta hon. Bueno, Saki Egorri, Erika eta Arai pelote aukeratzen dabiz. Normalien Erikari pelota moteltxo guztete jako, eta ikusik hau ia zelako pelotietaten da. Lurrek zelako dejada politxein daben, barruen Erika ezin alegau. Gaur ikuskizun politxe eukika. Hori seguru.
Bueno, Alice goingon ezin jendau sartu, eta tantue, gorri, Erika eta Arai bat, Lur eta Alice bat. Lurrek beste biparet bikain bat, eta tanto politxe. Bueno, ja lurrek berai guztete jakon dejaratxue barrunin dau, baina Erikak esautzen dau eta igarri indotze. Eta azkenien, tanto gorri jauzi da. Lurrek beste pelota bat barruren ebai eta Erikak ezin sartu. Erika eta Arai bi, Lur eta Alice 3. Joengun Erika bera poderizu erakutzi atzera jo eta atzera jo, Lurrek lehenengon rebote politxe erun dau, baina bigarna ezin izen dau. Gaurko partidu luzita gogorra izango da, ze Arai eta Alice bisepe oso zartzaile hona di. Lurrei posta partiduen laburtze komenijako.
ikusten lez, hemen Lur eta Alize esti etorri partido regaleta, da txapelketa guztizek irazitxuen Erika Darairi, partidu hasiera honetan mintzet, ez du ipintzen da bez. Bueno, Alizek pelota ikusgarriz sartu dau, emoteban ezinezko bezala sartze, osta-ostan erun dau, baina Erikak aurrin eskumia sartzen da benein, honen kortadak ezin di atrapau. Xabier Euskitzek esango modon Lurrek inaku egin dau barruko parte, baina ez da izena bila-bile. Erika heldu da, baina jagixe itzez estan, eta tantue urdin. Ze pena, Lurrek eskumiaz biparet oso politxe bota dau, baina justo eskumeko reixan olotza entzun da, eta tantue gorri. Partidu oso estu da, hemen, 5-5, finala oso politxe doie momentuz. Bai. Gaur partidu horretik Lurreaz berbetan egonaz, da izazte. Gaur partidu ezin da luzetu, ontxebe, ebaitzeko etxapagain oso politxe, eta tanto. Lurre, rebesa sartzi,
alegin egin dau, baina ezin izan dau peloti ez da barruen gatu, Tantu, gorri. Bueno. Hor, pelikula bat esan ere, boatxa, edarra sartu dau, eskumiaz pipareta. Gaur lur, entxufaut etorri da benetan be. Bueno. Alice erreboti ostan erundau, araik eskumia oso ondo daki botaten hori biparetoi, baina oingon ez dutze urten. Orduan, urdinek aurretik, Lur eta Alice 10, Erika eta Arai 8. Ai, penie, peloteo edarra ebili dabe, baina Alizei jagitxuek egin dutze zestan, eta tanto. Guke barrip ez daukau momentuz hori holan izendan ikusteko, baina... Bueno, barra badauko hemen, Mitxenantzat, etorri frontora, leku edarra data.
Ai, pena handixe izen da, Alizek goiko sarera bota daue errebotie, orduan. Partidu, bardin segitzen da, 11. Erikak pelota oso gatxa ipinitze Alizei, eta tantue gorri. Kontutan hartu bihau, Erika eta Arai ez daite sekulo partidui galdu dabe. Honei di, gaur egunein dauesan pelotaririk, onenak esan geinke. Bueno, oingon lurrek suerte pixkataz, biparetak asko estotze urten, eta Erik asko zabaltza jonda, eta pelotiaz topein dago, eskerra minik ez da ben hartu. Partidue 12, gauzi finala izeteko estua ezileik egon. Azpaldisen kontutan hartu bihau, honek pelotari profesional modun da bizela Erika eta Arai, eta semi-profesional. Eta lur da bizebe, ja ikusten da, talde horretan zentzen modoko pelotari xedile. Oin Erikak beste pelota gatx bat ipinitza Alizei, eta errebotie ezin erun.
Hoize duk araik, sartzetxu, baina pelota ezinezkuk emoten dabenak, eta gero edo zerreileko. Pelotiko loketan daki, inopaino beto, zagero ikonena da aldiagaz. Bueno, oine 15 heldu 15 eta 12 Erika eta Arai aurretik, eta atzeden bate egingo dabe, atzeden laburtxo bat. Sartu pelota Erika. Batekin ikusi hori peloti hoi, nik ez. Edarra Erika.
Bueno, zelako tanto ikusi hau baina. Ontxe hemen pelotari batzuk daz geure ingurun eta komentetan daz. Margineko aspiradori, enoiz alegi, ba, Araik eta Alizepe beran kapazia daukela. Edo ze pelota sartzeko kapazia dauke. Eta hoxe ikusten gaur. Bueno, oin be Erika botau beste berane kortada edar bat, eta tanto. Haben, lurrek ez da barkatzen. Erikak indaden bardine, elkoro, odolkiak ordainetan. Mucho Erika, edarra sartu dago. Ahorita es video rápido, Vale. Bueno, gaur ikusten gau izena barrio, bueno, ezagote elkoro, vale, bueno, ikenduko dut. Gaur ikusten hemen emakumien final zoragarri zode benetan be. Eta akorda beren biau, gaur dela emakumien nazioarteko egune, eta zorixonak emakume danei, eta gaur jokatzen dago izenei, bereziki. Lurreke urrinetik indago alegine biparetana eta txapapera oin bestatze dintxo bat hartuko dabe. Eta laster izango di barri du, lau protagonistak kantxan.
Amendaz barrio martxan, Erik Azakera. Gau sartu, eta atzera. Bueno, zuzenin ikusten zauezen ontzat, hemen frontoie badoi beteixaz, etorteko aukeri daukezue, gaur sarrera doaindi, eta ikusten zuen lez, lehenengo partidu itzela, eta urrengo bisepe ikusgarrisek izango die. Bueno, hemen dino kanpune euri zaparra agarra duela, eta hemen barrun frontoien giro edarra da egitxe zan. Taberni bezabali dukezue, eta animo betortera. Araik hori juadi lehen esan dagun oso ondo itzen daki, baina estote urte noin guen. Baina egiz esan, arai partida zure da jokatzen, betilez, honek gitzutzen utza itzen dago. Erikak itzelesko pelotak adie bota batzera, eta lurrei pelotik gainera etorri jako. Tantue, gorri. 25 Erika eta Arai, Lur eta Alize, 17.
Horren, berdin da honek, onja. Beste tanto edar bat. Erikak ezin sartu, hemen Lur eta Alisek, oinek ez da toalle bota. Zein senda hori baina, zelako peloti sartu du Lurrek. Dan-dana bezin dala erun eta Alisek ezin izen dau sartu pelota hori. Baina tantu ikusgarri izen da. Alize Jagisek emotze, Erik Atarai 28, Lurra Alize 20. Bueno, oinguen ikusi honeda Erika jagi ondi zeitzela pelotik, eta tantue urdin 28 eta 21 Erik Atarai aurretik.
Venga, lor, alegin den bida oso ondo. Txapara junda, baina bueno. Oin, Erika eta Arai partidu irabazteko tantu batera, favorita nauz izezin. Eta, ba, itxura danez, ba, bueno. Aukera guzti jaukez, partidu irabazteko. Talo, ero baterika, azkenengo zaki, pasa ikitzen ez badau. Lurrek Ormabizek rebotera eta tanto bikaine 29 eta 22. Ba, partidu ikusgarri sedoi, Etorri dinek disfrutetan daz, da gaina gerua eta jente gisa etorten. Animo izaitxeze, urrengo partidu bisepe hitzela dit. Edarto, amaitzula partidue, azkeni favorita nauzisek irabazia be, Erika eta Arai, 30 eta 22. Oin urrengo partiduan zain gatuko ga. Bai. Gulporrita urte. Bueno, bakizue aprobak eitzen gauzela, eta ia... Altu egin, ez da, ondo entzutena. Kau, urratzen baina, eta nahi bezari ikusten. Hola, egin gotzuek. Bueno. Irari.
Bueno, entonces hemos grabado, yo ando ya. Euskal Herriko zesta puntako txapelketako lehenengo partiduaz amaitxua, Erik Atarai izen ditxapelunek, eta oin, bigarren partidua. 22 urte zazpiko di, Joki Maguregi da Peru Markina Semengo Uni Eskolakuek, eta Arra Itoiz, Gaizeleku Andoain Eskolakuek. Hemen be final ikusgarri zen, ikusteko aukeriak dugu. Orduan, zuzenin ikusi nahi duzuen danok, badakizue, frontoionatik zabali dukezue.
Hogeita bi urte zazpikuetan, bueno, despiste txiki bat eukiau, kamara mobile despistatu, eta hurrengo hobeto, baina parte... bueno, egin zuztu izango ze basodan. Jokin eta Peru, Markineko eskolian partetik, eta ja bizti bagatzen hasiate, Altuna eta Itoiz Gazteleko.
Jokine oso pelota gatxa ipini dau, eta Itoizek ezin sartu. Jokin eta Peru bat, Altuna eta Itoiz bat. Beste pelokata gatx bat, eta Altunak ezin izen dago errebote hau. Jokin eta Peru bi, Altuna eta Itoiz bat. Bueno, Itoizek pelota oso gatxa ipini da batzien, eta ezin izen dago eron. Jokin eta Peru iru, Altuna eta Itoiz bi. Jokinek errebotau, leku txarrien ipinitze, eta Altunak ezin sartu. Tantue etxekoen alde. Jokin eta Peru lau, Altuna eta Itoiz bi.
Jokinen errebotie, kanpora. Bosna, partida. Benetan be. Animo mutilak. Bueno, oin atzentxu bat hartuko dabe, eta guk geure aprobatxuk egiten segiduka.
Itzelezko pelota gatxa sartu du eskumiaz, bote korridon, eta gero jokinak ezin izendotze erantzun. Partidu ez du doie, Markina Xemeindarrak 8, Andoaindarrak 6. Oso peloteo gogorra nostien, tanto Markina Xemeindarren alde jauzi da, beratzite ze.
Oin behozo pelota gatxa ipinitze itoizei, tantue Jokin da Perun alde. Tanto oso gorra izen da, eta politxe gaina jugada bi hiru bota itxue, eta pelota gatxa sartu da nape. Eta azkenengo momentuan, Perun utze etorri da. Orduan, Peru, Jokin eta Peru 11, Altuna eta Itoiz 7. Peru aurrera ondo jonda, baina ezin izan dut sartu pelotie. Ikusten lez, Andoaindarrak, Markina Xemeindarrena hurbiltzen datoz. 11 eta 8, Jokin eta Peru aurretik. Sakien falta dau eta tantu gorri.
Oingune momentu txarrien Altunak utzein dau, eta ez da bardinen bostera jarri edo irure jarri. Tantue, Jokin eta Perun alde. Jokin Maguregi txapa gainean edartotxu moztu dau, Altuna gezin peloti geratu eta denbora eskatu dabe. Partido darra ikusten, etorri frontora, frontoie gentes betetan da, ambiente darra eta tabernie zabali. Jokinek peloti ezin zestan gelditxu eta tantue urdin. Altunan errebote edarra zabalera eta tantue urdin. 15 eta 10, Jokin eta Pero urdin. Gaur ikusten da Jokin atzeko
Zulue azaltzen dela, erreboti ondoi pintzen dabil, eta itoizei ez dotzez pelota erretzak ipintzen. Bueno, itoize goitxi bera jota jagixe aurrin erainde, Peru buruz gain pasau dau. Pelota politxe, tantue andoaindarrentza. Itoizentzat esan pelota batxa, baina ingoen ezin izen dauz hartu. Tantue, gorri, 17-11. Joko politxe izen da oingue, eta pena izen da, pena bat, altunan errebotie txapapera joan izena. Jogin eta Peru 18, altuna eta itoiz, 11, 7 tantoko aldia gaz. Ia haupa andoaindarrak, ia apurtxu bat geixe aurratzen,
Edarrapenie altunak aurreko erreboti oso politxe indau, eta oingo honetan ezin izen dauen gora altzau. Kantue, gorri. Lehengo aukeran ez dotze urten txitxakak ondo, baina bigarrena oso txitxak politxe izen da. Altuna be, habilidade darra dauke. Orduan, Jokin eta Peru emeretzi, Altuna eta Itoiz, 13. Niño Zapata Faude, entonces, nada, hostia, no puedo nada de esta. Claro, ya, en Zapata, si no, no matan al nivel. Entrevista, muchachos. Peru, pelota oso batxa sartu dau. Kantor... Amen. Pelotari zar batek esan dau, si señor. Hori Jokinen eskumeko reboti eskumia ze bota bena, indartzu eta benetan be, eta tanto indau. Seizen da baina. Aupa Jokin. Egarra tantu ea. Altunak ezinen atzera bota nahi izen dau eta gora eskapagotze. Pena bat izen da, pelotaso indartzu izen da.
Urquía medieval. Eta altunan pelotazo edarra, urdin probatzeko orman. Leko txarrin ipini dute Peruri eta Peruk ezin sartu. Tantu, urdin. Jokin koingun ezin izan da rebote hau eta denbora tardi izan.
Nengoen Jokinek pelota oso gatsa ipinitze erregotien eta itoizek ezin, erantzun. Gorrixek 24 eta 16 aurretik. Eta oingo honetan Peruk ezin sartu. Tantue Altuna eta Itoizen alde. 25 eta 18. Bueno. Jokinen bi paret ikusgarrixe eta sarera. Tantue Gorri.
Oinguen erreboti oso gatxa izen da altunantzat eta ezin izen dago eron. Tantue gorri, beratzi tanto aurretik doiez Markina Xemeindarrak, Jokin eta Peru 27, Altuna eta Itoiz 18. Azkena eta falta. Jokin eta Peru 29, Altunarrak 19. Zabal Altuna, 6 hori baina. Pelota oso batxa sartu eta zabalekue ikusgarri zen. Zorixona. 29 eta 20, Peru eta Jokin aurretik. Honek Andoain Dorrok ez da hemen hori da, egun pasa ez dietorri. Eta amaitu da, eta bidu. Markina Xemeindar, Jokin eta Peruen alde joizia partidu, 30 eta 20. Eta partidu gogorra izen da, pelote haue. Hortxe, aleginduko ga, entrevistatxo bat eitzen gaurko, protagonistei.
Zuteko zuet, zein izan da partiduan? Bueno, zorizonak mutiak, 22 urte zazpiko Euskal Herriko 2025ko txapeldunek, zein izan da partiduan bilakaeria? Bueno, ez da, atzen baten eutxin bier, ze hasieran apur bat deskolokauten moan, apur bat nervioso, baina gero aurre hartu nien apur bat tranquilten hasia eta hori, eutxi eta eutxi. Bueno, nire Peru esan da modun, partidu hasieran eutzi eta eutzi, da gero bentaji hartu gunin, hortxe apura partidu apurtu, da 30 heltzi. Pare bat berbatan esan biko bazen duen, zein izen da partiduan klabie edo gakoa edo, zer? Eutzi eta eutzi. Eutzi eta buru asko gatu. Edarto ba, zorizonak eta zei holan. Eskerrik asko. Hala. Hore mutiak. Bueno, zuepe, hemen, dukuz Andoaingo gaztiek, finalistak, helengo eta zorizonak, onaldu sarielako, batek irabazi bideu, baina, bueno. Zelan irakurri zue partidu, zein uste zue izen dela? Ez gaudela dut horren beste jendera aurre jolaztea. Final bada eta nerviok notatu ja. Hasiera batetik gaizti jolazten hasi da, eta, bueno, gero remontatzen hasteako ja behan duzan, eta, bueno, ikusia emaitzaz giren ez da. 10 bera gatu da, bueno. Oso betu ita zen. Xabatek esan duna, gero ere baita jokin da Peru kampeonato oso nahi due, uste partio bat ez duela galdu. Finalen da ikusia, etxen golaztu publikan aurren, esan duen nervioso ez dela, baina honik ez da hit, hasiet gan oso ondo hasialako, eta hoxe, urrengo nobeto golaztu barkoa, mirabazteko, eta hoxe, zorionak esatea pare honi. Eta urreko urtera begire, egoera bardinen topau ezkero, ze uste osue hobetu bidala? Nik uste lehenengo burua hobetu ardeulan nervio horiek gestionatzea. Ze jolasten bakigu, eta, bueno, kasu honetan gaur ez dugu demostratu ez da, gu daukun jokua. Baina, bueno, urrengo bateako, lan hori marko, da erro otatzen, publikoan aurren auto jolasteko, entzat. Ni kardio pixka, hor lehenengo 8 dodania birika gatazetit, deskansoa dena eskatu behar izan dut. Eta, bai, kardio pixka behintzat bai urren urteko. Egartu mutiak, oso ondo, segi holan da eskerrik asko. Gerriko gotiz, berentzuko dentro bezatuz, denez eta gara. Eta gerriko gotiz, ondarriko dentro bezatuz, zanondera bera. Eta inundera, inundera, zanondera, eta inundera.
Bueno, oin arte baina azkeneko finalan eta zentzuko batzen da elkarren kontra, tenis eta aratze beron kontra, tenis eta aratze eskolako pelotari pikaina idei, partidu asko eta asko irabazten gabe, eta Zamora eta Bero ditue. Pelotari ikusgarri zen, markinan askotan markinan semengo unixen askotan ikuste ditxu jokatzen, eta lau pelotari zepe alkar oso ondo zeutzen da. Ikustean. Bueno, honai aratzei pelotiek zestatik ies ikutzen, raru izetela, baina paseo da. Utz eta bi, ondarbi horretik. Oinguen Denisen errebotie, Zabalera. Utz eta Zamora eta Bero, horretik. Eso. Ez dugu parkatu. Kortada ikusgarri xe. Peloti jagiri pestauen.
Oi, penie berez eskure etorriako Zamora normalen horretan asartzo etxu. Eta txapagaini moztutekue itzela. Zamorak indau, tanto bolitxe. Itzelau, ondarri bitarren alde. Zezez, Marieta Jose, lehen esateza moduen. Edarra denez. Tantue, berritxo barren alde. Iru, amor eta bera, lau. Bueno, partidu bat. Eta bosna doietz. Partidu. Eta ia zeinak iraztenan.
Emaitzeku ez du egi bota dago Denisek eta tantue Zamora eta Berontzat. Zeine partidue. Oinguen, berok ezin izan dauz hartu, eta tantue, berritxo harretzat, Denis eta Aratz, 8. Oinguen peloteo oso politxe ikusgarrixe ikusteko aukera dugu eta Aratzek ezin izan daue rebote hau. Fina bat izan da, 8-7, Aratz eta Denisen. Denisek ezin izan da sartu eta Zamora eta Berontza tantue. Denis eta Aratz 9, Zamora eta Bero 8.
Ederra bane. Kostabaz barre. Izugarrixe. Zirrista da esaten dago, ez da euskitze? Bai, hori da. Zirrista da ikusgarri bota dago. Gaurrea sartetan da bile, Denis, kortadakin. Oso ondo. Zirrista da ez, hemen eta dino zirrista da ba.
perfecto. Ezin hobeto. Botatu txut, eta beste irulak. Ondo ipinitzeko pelotie eta Aratz buruz gain paseo dago. Deniz eta Aratz 13, Zamora eta Bero 11. Bueno, partiduen 14 doie. Ez du doie eta ez da argi zeinek irabaziko den final hau. Ia ba mutilak. Animo!
Daiguz emakumeen mailako Euskal Herriko kluben arteko azpitxapeldunak. Ze irakurketa itxi dozu gaurko partidana? Hasieran ondo biliga, baina kostatu ritmo jarraitzi eta kantzatu gaixa. Eta hoxe, gaixa, partidu luzetzen doiela, aguantau gaixa. Partido luzizen da, eta Erika eta Arai padre jauzo gogorrador dun ja xo kantzau getego gaur, hortz eskapakuz bastantetan. Partiduan klabi edo gakue azpimarratzerako orduan? Pare bat berbatan esan biko bazen duen, nun junda partidue? Pelote batzuk errixen atuakuz, eta berba isen biko genuen, nitzako, eta gero hori, amai, hobetu jugadak eta hobetu da bota, da denpora isa hori egin, da hobetu bota jugadak. Komunikazio ziren, bastante ondo ibiliga, baina gero ja berbagitxe eguta pelotako hoxe bison tartin geldutxoako. Zondo. Da bestalde, ordeukeuz Erika eta Arai, aurtengo Euskal Herriko txapeldunek. Zuek, ze irakurketa itxu zuen gorko partiduana? Ez ondo, amaeran hasieran baino beto, ze hasieran pixkat ez ginen ondoko loketan, baina amaeran ja leku topagu da. Hasieran ni pelota asko entreetan egona, da gero ja egin duna apurba gehitxoak entzen, goitxu gara nahi bilioz, gero beratxua demoten, da lurrai gehitxoak entzen, eta hobeto joaku, bigarren parti. Eta naiz eta irabazi, zeu zer robetzeko? Hasieratik igual pixkak eixa berotuta hasti, ze amaieran ondo ibiltxega, baina hasieran beti galtzen hastea, gero beti remontaen berzeto, hori. Erikak izan da bena, hasieratik hasti. Vale, edartu balaukote. Segi lantxik. Eskerrik asko.
Eta errebotie kanpora. 17. Gauzia hemen ez du da. Zelako tanto politxe ikusian. Aratzek erutxu rebote, baina ezinezkuk emote banak, 2 edo 3, eta azkenien ondarri binalde jauzi da tantue. Zamora eta bero 18 eta Deniz eta Aratz 17.
Berok zelako pelota gatxa irunda ben. Eta azkenien, aratzek ezin erantzun, egoki xemon, eta tenisetara atzemeretzi, Zamora eta Bero, 18. Partidu, ez du doi benetan be. Bueno, amenga Jokin Arregaz, eta, bueno, Jokin, zelan doi azkenengo partidu dago? Zer bintxantzatzu? Ba, ni pentso pelotaso gehixenak, atzeko kuadrutan ikusten gabizela ez da, Aratze eta Matxin, bueno, hor da biz, nor bani honor, alkarri leku erakusten. Eta ikusten da, bueno, aurrarisek zailtzasun edukizela rebotin ikitxerak orduan. Horren edo zen, pelota oso bixe dira. Eta, bueno, momentuz ni neuke eskartuko neuke, aurrien kantu bize ikusten. Pelota bize itxetu zunen, zuri asko gustatzez pelota bize, ez da Jokin? Motela ino itxako gustan, hemen. Bai, bizixaz beste jokaldi batzu ikusten dira, ba, rebotik, pikadak, pipareta geixa. Orduan, bueno, makine fronto luzie da, motelaz jokatzeko astune, eta, bueno, ikuskizunerako pelota zizie beti da hobia. Bale, bai, Jokin, eskerrik asko eta zuertan urrengo partidutan. Gaina, hori! Atzo Euskal Herriko txapeldunek itzen zinen seniorretan, ez da? Zeu da Einau Zalegi, zagero hundixe? Bai. 14 urte honga, txapelketa batera jokatu barik eta kuarria karrigu txapelalako baten. 14 urte eta gero, eta bai, partidu oso ona jokatu gendu, nigul kanpeonatuko honena. Eta ondo, horri biliga alkarraguntetan txapelketan zier, eta ondo borobildugu bai. Muy bien, eskerrik asko eta zorixonak eta ikustiko zaitxo urrengo partidutan edo Euskal Telebistan egotetan emisionetan. Hala.
Amen, Berok Zamora inotze. Venga, beste bat. Venga, animo denoi. Aratze bote korrio sartu nahi izin dau eta ezin. Partidu benetan ez du doie. 22, 8 tanton faltan. Pareja bixe, Pumpa jarrai. Denisek sartu izen balau aukerako peloti euki dau, baina ezin. 22 Denis eta Aratz, Zamora eta Bero, 23. Aratzek itzelesko bipareta eskuinaz eta berritxo harrentzat tantu, Denis eta Aratz 23, Zamora eta Bero 23.
Oingun Denis eta Aratzen alde jauzia tantu, suertia zeindeko tantu, baina bardin balizo do. Orduan, 24. Gero oingun indaben utza oso azarre, orain ez, dino, orain ez. Baina partido lan izan da, eta 25-24 Denis eta Aratz aurretik. Ondarrabikuen bigarren utze jarraizen, eta Denis eta Aratzek tanto biko bentaji hartu dago momentu honenien. Zazpita, 24, Denis aurretik, oingun honek irutantuek oso importante die.
Denisen pelotakara kanpora, 27 eta 25, Denis Daratz aurretik. Edarra Zamora, momento ikonenien, Sirrista, Txapainien, eta 27 eta 26, Denis eta Arratz ondinoik aurretik. Hemen, ontxe, neurendun daun batek esan nahendez, horako paririk ezin dain, momentu honetan. Denis eta Arratz, 28, Zamora eta Bero, 26. Aratze kosto pelota gatxa sartu dau, eta gero Berok ezin erantzun. Kantu Denis eta Aratzen alde, eta momenturik onenien, 29, 26 planturi. 3 tanton abantaliaz, eta Xaki horren alde, ia zelan doien urrengo tantue. Azkenengo Xaki Deniseketako da dena. Aurrera! Aratzek ezin izen dauz hartu, eta partidu benetan be estu da. 29 eta 26. Tanto, 26 pista. Tanta horreko despista ben da, 29 eta 27.
Zamorak aukerako peloti auki hau, eta txapara 30 eta 27 galdu daude final ederra hau. Jokin arba izan da zigul, erremate gehitxoa falta izan da espektakulu oso bat izeteko, baina partidu politxe izan da eta gogorra benetan. Zorixonak irabazliei eta baitxe arerixoi be, gerri emondotzelako irabazliei. Eta ontxela zer, elkarrizketa ingotzaue. Bueno, hemen dugu juvenil mailako Euskal Herriko kluben arteko txapeldunek, Deniz da Aratz, Zorixonak. Eta, bueno, ze irakurketa dituzue gaurko partiduan ingurun? Antzeko partidu gorro izan da, atzen atzin onda asko neu da matxin hartin, peloteo asko, da ero horre atzen alkarren paiuk zendi horrera karrixek, da eskerak. Eta partido txarra, nire partetik, aratzaitzik ez pasan izan, hau izan da, ondo, posi atzen Eta irabaziarren, bueno, urrengo urtabegire finala heldu ezkero, ze ikuste zuen hobetu leikela edo hobetu bidala? Entzo berba, alkarren hartin. Peloti jasen da erdire bizion hartin, da ez da ni bata ni ez da guten da hauxe mejore bidan entzego. Hori dana nire partetik, porque gaur batik ez da, zertau, bueno, aratze asko lagundu uste da. Bueno, irabazi indozue, Zorixonak eta 6 golantzi mutiak. Bueno, tamen dukeuz, Hondarribiko Gaztebizek, Matxinda Zamora, onaheltzi ez dakitxi, finala galdu zuen, baina, bueno, ze irakurketa egiten duzue partiduen inguruen? Gaur da nire eguna izan, baina, bueno, Matxinen esker egin dugu, 27 tanto egin ditugu, eta, bueno, eskerrik asko Matxineri, eta txapelketa polita izan da. Bueno, nik uste dut partio gaurra zela hasieratik, baina, bueno, nik uste dut 24 tanto arte ondo heldu diogula, tanto guztitan, eta bukaeran detaile tontatik joan zaizkigu, eta, bueno, urre urterako detaile horiek hobetu, eta, bueno, a ver. Partiduan erdira arte do, bardin samar junda partidue, gero egonda alde txikiren bat, bueno, eurek eskapau diena, zuek zein uste oso izen dela partiduan gakotariko bat? Bueno, pelota asko bizitu da, eta ni naiz oso ondo ibili rebotak egiten, eta nik uste dut hortan faiatu dugula, ez? Nire rebotetan, eta Denizek erreix hartzen zuen aurrean, eta remate, eta bueno, ni uste dut pilota biziak ondo ibi dela beraiek, ondo batean zen pilota bien artea galitzen zen, eta, bueno, rebotatzeko nahi gozaia dire, eta, bueno, hartzen zuten abantaia, bueno, hor joan tezkigu. Oso ondo mutiak, segi holan eta hurrengo batera arte.
Bueno, hemen ikusten hau izenari Alice eta Lur, emakumeen mailan azpitxapeldunek izan dinak. Ba, eso, parkatu, baina eske ziote, naure. Bueno, eta oine ikusten zauzan modun, emakumezkoetan txapeldunek izan di, ba, erikatara, beste txapel ba geixa. Gauko, baiakatu bigarren, azpiko gizonezkoen talde azpitxapelduna Gazteru Norbitu mesedez Altuna Gaite. Bueno, eta oin ikusten zauzen adi, Altuna eta Itoiz, 22 urte zazpikuetan, azpi txapeldune geratu dinek, partidu ona jokatu dabe, tantea dorin igul abantailatxo ikusi da, baina partidu benetan be politxo izan da. Eta hogeta bi urte zazpikutan, ba, Euskal Herriko txapelduna, ba, Markina Xemengo eskolako Jokin Maguregi eta Peru Landaluze. Partidu oso ona jokatu dabe eta holan jokatute gatsa galtzie. Hemen jentie txalo bero bat ematotze. Hemen Gazteen mailako azpitxapeldunak
Hondarribiko zesta eskolie, Zamora eta Bero. Euren sarixe hartzen da sontxe. Jon Zabala eta Mikel Urtkia, Kirol Sinogitzasean eskuetatik. Eta hemen da Berritxuko eskolako Deniz Etaratz, Euskal Herriko gazteen mailako txapeldun. Zorixonak. Partido oso gogorra izen da, disputau eta azkenien eurek irabazi dabe. Oine argazkixe txapeldun eta azpi txapeldun danaketako dabe. Bueno, oin ikusten zau ezen hori gogorazten dutzuet, Markineko Unixen, Barixeko ero eta egundanetan egiz esan, atik zabali dago ezela, partiduk ikusta etorteko. Hemen Barixeko atzalditan bost bat partidu eukitzen doguz, atzaldeko bostetan hasi eta amaitxu arte, taberniebe zabalik egoten da, eta sarrera doan, partidu oso politxek egoten di. Etorri nahi zuenin, eta disfrutauz ez da puntiaz. Bueno, dagoen Markina Xemengo zesta eskolian partetik, eskerrik asko partidu etorri zarien da noi, frontoien azkenien jente pilue batu da, eta zuzeneko ikusi duzuenei eskerrik asko, eta barixegun, urrengo barixegun, geixa, nahi da benantzat, kanal honetan, hemen daukezu ez, grabaute gatzen di partido danak, eta zuzenekuek eukiko zuez, barixekutan eta zapatu askotan bebai. Disfrutau eta, bueno, YouTubeen sartze zarien gure kanalean emon suskribirse, eta holan, beti egongo zarie, jakinan gainen, ze partido dugu esan asteburuen, eta zer emongo dugun zuzenien. Eskerrik asko. Eskerrik asko da noi, eta hurrengo arte.